Gaur eguerdian banatu dira Andoaingo Basteron 22. Ricardo Arregi kazetaritza sariak. Beinat Sarasolak irabazi du kazetari berria saria. Berria egunkarian egindako literatur kritikek merezitako errekonozimendua jaso dute. Aipamen berezia Imanol Muruauriarentzat izan da, Loiolako Egiak liburuarengatik. Eta Ricardo Arregi sari nagusia aldiz Zumaiara joan da. Baleike aldizkariak irabazi du Papereko Hilabetekaria eta Sareko Egunkaria Maisuki uztartzeagatik. Gorka Zabaleta Baleikeko zuzendariak jaso du saria eta tokiko informazioaren garrantzia aldarrikatu du. Argiak eskuratu du Orezko aipamena 80 urteko ibilbidearengatik. Xavier Letona Argiako zuzendaria igo da oholtzara eta Euskal Prentsak gaur egun bizi duen egoeraz hausnarketa egin du. Bueno, nik hausnarketa txiki bat egin nahi konotu. Uste dute foro egokia gaudela, kasetaritza sarien foro badago eta hausnarketa txiki bat egin nahi konotu gaurko Euskal Prentsaren egoeraz ez da. Batzuetan, 80 urte pasan behar dira ohartzeko horrek zer esan nahi duen. Edo besterik gabe, desagertu egin behar da haren garrantziaz ohartzeko. Hildako ekin esote baterako ba, sabe gertatzen zaizkigu halako inpresioak ez da. Guardia Zibilak egunkaria itxi zuenean, esate baterako ere, laster ohartu ginen horrek zekarren kalteaz. Komunikabide batek bere hiztun komunitatearentzat duen garrantziaz. Eta ez pentsa euskaldun oso kontzientziatu, konprometitua izan garrela hortaz ohartzeko. Gomez Bermudez, epaileak berak ere, horixe bera argudiatzen zuen egunkaria soluzio epaian. Oso desberdina da jakina komunikabide bat itxi, abail, edo berau akituta hiltzea. Baina hiztun komunitatearentzat azkenean efektua berdintsua da. Komunikabide hori desagertzen da eta hiztun komunitate hori gabe geratzen da. Gaur egun komunikazioaren araban hainbat importantea den tresna hori gabe geratzen da. Ez dakit krisi sasoi honetan Euskal Prentsaren egoera zein den. Baina panorama ezagututa pentsatzen dut alarma guztiak piztuta ondar direla, gorri. Espainian dozenaka aldizkari eta argitarapen izten ari dira. Ez dakit, Europan bertan ere beste gertatzen ari dira. Estatu batuetan komunikabide historiko eta izugarri garrantzitsuak itxi egin dira, handiak, bapatean, erraldoian, pipa, hemendik apur bat iparralderago ere, lemon mitikoa, porotak jota dago, eta eroslearen zain. Uste dut egoera gizartean moduan Euskal Prentsan ere nahiko gogorra eta tamalgarria dela. Eta nire harretuta nago, Euskal Prentsa nola ez datozen itxierak bata bestearen atzetik. Hola, buruz aipatuta, geu Gasteiz dut iaz itxizena, arrazoi desberdinengatik, baina bestela ez da gertatzen munduan zer gertatzen ari den, batez ere mendebaldean gertatzen ari den fenomeno hori eta ni bederen harrituan nago. Askotan, konplitzua sortzeraino entzun behar izan dugu kultura eta hizkuntza subentzionatuarena, artifizialki bizitzearena eta gizakoak. Eta orain zer, eta gobernuek bankuak salbatzen dituzte. Eta milioika euro bideratzen dira autoen lantegietara, altzarien salmentara, eliteko kirola bultzatzera, azpiegitura erraldoietara, eta gero gu ginen diru laguntzak publikoetatik bizi ginenak. Ez naiz hasiko hemen horiek eztabaidatzen, horretarako ez dago lekua proposa jakina. Honekin bakarrik azpimarratu nahi nuena zen, zerbait sendo bultzatu nahi denean, suspertu eta aurrera atera nahi denean, gure instituzioek gogoki inplikatzen direla horretan. Bai aleginean, eta bai dirutan.
Eta gainera, logikoa da, eta alako sasei batean, diru publikoa, ekonomia suspertzera bideratzea, logikoa izateaz gain, aurrera zalea ere bada. Baina ez da hori Euskal Prentxaren kasua. Ez dugu alako sostengurik sumatzen. Inondik inora. Ez naiz datuetan murgilduko. Ez zaituztete horrekin aspertu nahi naiz datuak egon ere asko daude. Baina azken finean eguneko birritan jaten duenari behingoak enduta bizitzen jarretuko du. Behin jaten duenari erdiak enduta ura desnutrizioa sartuko da. Eta ez nuke nahi hau salaketa moduan hartzea, hausnarketa bat da. Uste dut gure sektorean bizitenaren hausnarketa bat da dago. Eta hausnarketak eza instituzioi ere arduratxu jokatzeko dei bat izan nahi duenek, dei zintzoa gainera. Duela oso gutxi, makinatxo batetan izaten dugutugune elkarrezketetan, goimailako agintari batek aitortu digu, aurrez aurre. Euskal Prentxaren kasuan, paperean aitortzen den estrategikotasuna ez da horrekonturitara eramatean. Laro eta marruteko ibilbidea zaritu da hemen, eta zalantzarik ez, ondare historikoa garrantzitsua da, argiako aldizkariak ikusi dituenak, azkenen urteetan, bai gure 2000 garren zenbakia zala eta 2000 eta bostean edo larrogetan garren urte horren adala iazkoan biziki konturatuko da, guk asko korratutako eremua dala gure indak ondare historikoarena. Baina garrantzitsua bizi diren proiektua dira. Eta garrantzitsuena oraina da, garrantzitsua etorkizuna da. Ez dugu autoen gurpilak edo garbigailuak, sukaldeko garbigailuak, baino gutxiago izan nahi. Eta sarri, hala sentitzen gara. Euskal Prentxan urte luzez ari gara, bakoitza berean, itota, larri, eta elkarlanari bide eman ezinean. Ea osoro horretatik esnatzeko indarrak topatzen ditugun. Beharko dugu eta bukatzeko bi pertsona aipatu nahi nituzke. Azken 30 urteko argiarentzat oso garrantzitsuak izan direnak. 1980an bereiek egin zuten posible zeruko argiatik argiarako jauzia. Josemi Zumalabezena eta Josemari Ostolaza. Argiako lantalde osoaren izenean, mila esker eta zorionak 80 urte hauek posible egin dituzuen guztioi. Eta batez ere, animo eta bezarkada sendoena Euskal Prentxaren abentura beharrezko honetan buru belarri murgilduta zaudeten guztioi.